ezazue, gaur kontatuko dugu guk goizean eskolara etortzen garenean zer egiten dugu, bale? Galdetuko dizuet banan-banan, bale? Eta zuek erantzun. Ia, Iman, eskolara sartu eta zer egiten dugu lehenengo? Kendu txapeta. Txapeta kendu eta zer jazten dugu? Mantala. Eta gero zer egiten dugu, Carlos Marcos? Eseri. Eseri. Eta eseritzen garenean urrean, zer egiten dugu? Kontatu. Hitz egiten dugu oso ondo, Carlos. Eta gero makinistak zer lan egiten ditu? Kanta. A ber, Erikek esango digu, ez? Makinistak hori gero, lehenengo Erikek esango digu zer egiten duen makinistak hemendik. Zer begiratzen du, a ber? Marigorringo hori galdetzen diogu eguraldia, ezta? Zer gehiago egiten dugu, Sarai? Ez. Pizza. Fitzak gero egiten ditugu. Aiupelan zuki, zer margotzen dugu hor? Zuk esan duzu pintatu, zer margotzen dugu? Ze eguna, den ez da, jantzezan diozuzu, eguna. Eta gero, begiratzen dugu, hau zertarako da? Nor etorri dan eskolara eta nor ez dan etorri oso ondo, Carlos? Gero zer egiten dugu, Merien? Ipuina kontatzen dugu oso ondo, Kalifina. Izkitxokora heldu naiz. Aiup, Arraibi, zertan ari zara? Zer da hori? Izenak, ezta? Egin fuerte, bestela zaizu entzuten. Zer dira horiek? Izenak. Eta zure izena idatzi duzu? Non dago zure izena, esan? Aiup, non jartzen du Aiup? Hori da zurea, oso ondo. Iman, eta zu zertan ari zara? Irakurtzen. Irakurtiko didazu apurtxo bat, nik entzuteteko? A ber. Oso ondo, Iman. Primeran irakurtzen duzu. Iman, gustatzen zaizu txoko hau? Zer egiten duzu zuk hemen? Irakurri eta beste egun batzutan? Letrak egin eta idatzi, ezta? Oso ondo. Sarai, Aiantze, zuek zertan ari zarete? Letrak eta zer idatzi duzue hor, aber, Sarai? Zer da, Sarai? Zure izena? A ber, erakutziko diazu eman buelta papelari. Sarai, oso ondo, Aiantze eta zuk zer idatzi duzu? Zuk ere, Sarai. Kaixo! Zertan zabiltzate, ez zaudete egiten hemen, ba? Espaziontzi bat? Bai. Eta zu, Carlos, ez zaude egiten? Nabea. Eta zer egingo duzu horrekin, ba? Nora joango zara nabe horretan? Paris. Parisera? Eta nik Frantziara eta Parisera. Eta zer dago Parisen, ba? Torre Eiffela dago, oso ondo. Eta zu, Tisa, zer zaude egiten? Torre Eiffela zu ere, bai horrelakoa da, dorrea luze bat, ez da? Bueno, ondo pasatzen ari zarete? Bai. Bai? Bueno, utziko zaituzten jolasten, gero arte! Hemen margotegi txokoan Valeria dago, ez da, Valeria? Eta ze dago egiten, Valeria? Bihotz bat marrasten ari zara. Baina nik hor bihotz bat baino gehiago ikusten ditut, zema bihotz margotu dituzu? 3! Oso ondo! Eta zerbait idatzi duzu ere? Zer idatzi duzu? Amatxo, orduan zure amatxorentzat izango da marrazkia? Bai. Asko gustatzen zaizu margotzea? Bai. Bueno, horlagako zaitu, tranquil. Gero arte! Ez da zuek uste zenutena. Atzera! Nun egongo da, pentsatu pizkatxo bat. Tizan! Taiep, zuk egin duzu, orain Tizanen txanda da.
zutizan. Carlos Marcos. Aiantze. Hori eta utzi Aiantze. Berdina dira, txalo bat Aiantze. Aiantzek badu bikote bat. Begira, hasiko gara orain horrela buelta osoa, ze bestela gero galdu egiten gara. Ebelinek adibidez ez du egin, Ebelin, venga, bi. Berdinak dira? Ez. Ia ba, Taiep. Ez baduzu egin. Zirriborroa. Taiep, baina ez mugitu besteak hankarekin. Berdinak dira, Taiep. Ez. Bueno, baina. Kaixo. Kaixo. Zer zaude egiten ba, bikote? Zerekin zaudete jolasten? Arenarekin. Ondarrarekin. Eta ze zaude egiten ba, Aiup? Kuboa eta jolastu kuboa eta ondarrarekin. Oso ondo, jolasten ari zara kuboa eta ondarrarekin. Eta zer daukazu hemen eskuan? Ondarra. Ondarra, pala, ez da? Eta palarekin zaude kuboa betetzen. Eta zun ez talin, zerekin zaude jolasten? Zerekin zaude jolasten? Barkua eta? Eta ondarra. Ondarra zaude botatzen itzartzontzira, ez da? Gustatzen zaizue ondarrarekin jolastea? Bai. Bai! Ondartzan egongo bazinate bezala, ez da? Bai. Bueno, ba, uste zaituzten jolasten, bale? Gero arte! Kogelara etorri gara, ez da? Hemen daukagu dorre handia botatzeko. Ia, galdetuko dizuet orain, bale? A ber, Sarai, adibidez, pentsatu duzu zertara jolastuko duzun? A ber, kontatu. Etxea handia egingo duzu? Eta saltoak nolakoak izango dira, Sarai? Handiak, txikiak, nondik? Handiak izango dira. Aberran mugitzen dan zugandila hori, geldi. Iman, zuk badakizu non jolastuko duzun? Bai. Eta non jolastuko duzu? Saltoa eta etxe handia. Etxe handia egingo duzu ere, eta pentsatu duzu norekin? Bai. A ber, kontatu. Kalifina eta Carlos Marcosekin, oso ondo. A ber, Aiupe Lanzouki, zergaitik esan duzu ez? Zuk non jolastuko? Kalifinak ez duelako nahi? Bueno, gero igual jolasten moldatuko dira. Eta zuk Aiup, pentsatu duzu non jolastuko duzun? Bai. Non jolastuko duzu? Lehengo Lanzouki eta gero Arraibi, bai? Non jolastuko duzu, Lanzouki? Pieza hundiekin, salto hundiak egingo dituzu, koltsoneta hundira? Dorrea eta saltoa, oso ondo. Eta Arraibik zer egingo du? Bai? Eta Taiep, zer egingo duzue? Etxe bat, oso ondo. Nino, a ber nola egiten duen. Eta, bale, oso ondo. Nora zoazte? Zua itzaltzera zoazte, oso ondo. Agur bomberoak, agur zuhiltzaileak. Zer? Bukatu dugu saioa, orain dorreekin jolasten ari gara. Zer gertatzen zaizut izan? Ba, egin dorrea, kendu dizkizu Amalek, esan Amal, eman batzuk.